defenda ditzagun gure autogestionatuak. Gaztetxeak bera aldatzeko. Gure lanitaria zautzen dute. Emakumeak bortxatzen dituzte. Natura suntsitzen dute gutxi batzuk. Aberatu daitezen. Pentsaera libre baten belor. Gizarte honetan nor da errodon. Boterearen gerratean batzuk arteran ezrak eroiak. Dirua dirun. Bueno, ni Garga naiz, Arkaitz dut izena, eta, garaiko kale-kaldeko edo espazioan egitatzen behar. Problematika zen, kale-kalde sortu baino lehen, edo sortzea zegoenean, eman zen trikimailu gazte prozesu bat. Eta trikimailu gazte prozesu hori ematen da, entotzelako garaiko sarekaretatik, eta jendea zegoen nahiko dispertsatua, edo kartzelan, edo, holako egoera zegoen, ez? Orduan, bai dispertsio horiek egiteko, sortu zen trikimailu gazte prozesu bat, non zeukan ideia, bai, berriz batzeko, hortikan zegoen, edo esparru ezberdinetan zegoen gazteria hori biltzeko, batzeko, eta gero etorriko ziren belaunaldi berri horiendako beste etxe bat, edo teilatu bat eraikitzeko nahia, zegoen. Eta besterik gabe, hor eman ziren eztabaida izan ziren denetarik, nola antolatzen ziren mundu mailan, nola antolatu gu, ze balore genituen, gara joetan ustun zegoela ere el 15M, bat zegoenelako kaldo kultibo edo esaten dena. Eta orduan hortikan bukatu zen, edo atera zen Errotik izeneko antolakunde politiko bat, nahiko kamikazea, printzipioz antikapitalismoa, etxe bizitza eta gazteria, independentzia eta jorratzen genituenak, etxe bizitza ere nahikotxo jorratu zen, eta orduan antolakunde edo kolektibo hori pentsatu zuen behar zela espazio fisiko bat. Bere garaian biltzen ginen Zubeltzen, Urkuria kalean zegoen lokal edo kolektibo baten etxea zen. Hor biltzen ginen, eta orduan adostu zen egitea hori, zerbait, ez? Orduan batzuk hasi ziren lokalak bilatzen eta aurkitu zuten kalekan. Egon ginen hitz egiten arkitekto batekin, egin zigun prozesu, plano guztiak, eta sartu gu. Gu sartu ginen hor Errotik bezala, eta momentu hortan Errotik zen, nik esango nuke Iruñerrian edo zegoen antolakunde igual potentena, nahiko lokala zen, baina, zeukan hor aglutinatzeko indarra handia, eta sartu ginenean, zegoen ezer, zen hautsa, eta ezer gehiago. Hasi ginen hor, lehenengo San Fermin batzutan barra batzuk jartzen, hiru ateratzen, eta gero planoei, gu egin genuen lokal azkenean. Genuen lurra, edoneki genituen paretak, komunak, eta igual hor sortzen da auzolanaren edo batasunaren izaera hori, ez? Zeren bai zegoela Errotik, baina gero
batzen zen jendea auzolan horietara eta proiektua ezagutzera, egiten ziren subbertsio gauzak edo, baina baita ematen ziren flamenko klaseak, kortometraje txapelketak, bakoak. Bueno, zakit, ibilbidea izan zen nahiko kaotikoa. Zakit, hausnartu genuen pixkat nola eta zertarako zen lokal hori, guretzako zen bakarrik, edo auzoaren dako. Auzoaren dako azkenen ikuste zegoela eztabaidan di, bai eskeri zitzaion auzoari, orduan hor hasi zen biltzen ere sare antifasista, garaiko sare antifasista, Errotik, gero Ernai sortu zenean ere hasi ziren hanbiltzen ere bai, eta gero han eta hemen zeuden gazteak. Osea, Galdezarreko gazte mugimendua ere biltzen zen hor, eta holakoa izan zen, bilbidea zen pixka bat, proposatzen ziren gauzak, txarlak, formakuntzak edo egin beharreko gauzak, hor ematen ziren. Auzo mailan laguntzen genuen, kale-kalde, Kandereria eta San Agustineko jaietan hor ginen, eta, nik uste izan zela batez ere ari gorgi famatu hori, ari horren sedida bat, eta nola behin lortu genuela, mantentzea. Arazo asko. Horrelako lokal bat kudeatzeko, betiko arazoak, diru arazoak, polizia arazoak, baimen arazoak, bizilagunekin arazoak, nolabait saiatzen zinen konpontzen, kudeatzen, zeren azkenean tu ere auzoan bizi zinen, eta saiatzen ginen, eta kontra esan garrantzitsuena, ez dakit, igual ez zela hola gaztetxe bat, ez deluela lortzen igual gu nahi genuen guztia abarkatzea, eta gero bilbidea askotan da holako, batzutan zaude mengoian, jaistetzara berriz igotzen, eta garai zailagoak igual, bai ezberdinak. Bizilintzia eta apurketa momentua zeuden, orduan. Lokala zegoen, ekonomilaria edo, eramaten zuena, asamblarak aurrera eramaten zituena, eta mantenimendoko pertsonak. Ez zeuden, nahiko horizontala zen hori, konpondu behar bazen, pertsona bat arduratzen zen. Lotzen zituen beste diru pertsona, lotzen zuen dirua, ez zituen zuen ekonomilariaekin, eta egiten zen. Hola, funtzionamendua zen nahiko horrela txandaka antolatzen ginen, hau da garbitzeko, hori kolektiboka egiten zen, kolektibo bakoitzak ere bere aportazio ekonomikoa egiten zuen, hori bai, kontzertuak eta hortikan ateratzen genuten ere dirua, eta horrek ekartzen zigun ere batzutan bizilagunekin talka. Betiko gauza hori. Espazioaren bukaera izan zen pixka bat ez kaotikoa, baina bai hasi zen ikusten igual gaztetxe bat lortzearen aukera, orduan. Aukera hori planteatzen zenean, ez kolokan, baina bai zertarako, ez? Dugu orduan kale-kale. Gai izango gara bi lokalak aurrera emateko, bi zera. Horan ikusten dut igual ez genuela utzi behar kale-kalde, pero hori ala eman zen. Baina bai kale-kalden hasi zirela beste kolektibo batzuen artean gaztetxearen ideiaren eztabaida sortzen eta aukerak jorratzen. Batzuk ikusten zuten okupazioa erraminta moduko bat, eta beste batzuk helburu bezala. Orduan, eztabaida horietan, azkenean erabaki zen, edo talde bat erabaki zuen sartzea konpainiako gaztetxean. Zubeltzekoak ere utzi zuten beraien lokala
beraien prozesu propioa egin zutela ere bai, baina utzi zuten Zubetz, gu utzi genuen lokala, kalde pixkat motelago, baina azkenean utzi izan zen, eta sartu ginen konpainia, okupatu ginen konpainia. Nik esango nuke Rotxapea izan daiteke hortikan jaiotzen dela, baina batez ere da Marabillas ja hor nahiko indartsu dagoenean, esan nuke, eta hortikan ja, bai. Bueno, esango nuke Matalaz, hola, kanpotik ikusita, eta nik ja 37 urte egiteko, ikuste dut askoz gehiago, askoz antolatuagoa, ez bakarrik nahiko txukuna dutela lokala, formakuntza aldetik, esango nuke dela beste mailako beste pausu bat. Bai dela, uste dut ideia berdina, auzoari eskaintzeko espazioa antikapitalista, herrikoia eta orain sortu dutela kirol klub talde hau, eta gu olakoak saiatu izan ginen, pero bueno, ez genuen lortzen eta beraik lortu dute. Nik uste gu izan ginela garai zai hoietatik, oso zai hoietatik lortu genuen olako hasi batzuk edo ez landatzen, eta nolabait lotzen gaituena Matalazekin, ez? Ikuste ez dela ulertzen Matalaz ez da ere Marabillas gabe, Marabillas ez da ulertzen Kaparroso edo konpainia gabe, bi hauek Kalde gabe, eta hola joan gaitezke Euskal Jairaino, kasi. Azkenean borroka moldeak, auzoak, austurak eta ematen dira, eta kasi normaltzate hartu behar dira. Oiana, 33, Marabillas. Marabillas ulertzeko prozesu ulertu banda aurreko zikloan gaztetxeekin bizitatu guztien. Aurreko zikloan gaztetxen baten beharra ikusi zen, hainbat espazioetik, bai kale-kaldetik auzo eragile bezala, Zubeltzeko jendea, lokal anarkista zena, eta beste individualki beste jende askok, beste auzoetatik ere bai ikusi zuten beharra gaztetxe bat Iñerrian behartzen. Orduan ez diren biltzen eta hor elkartu ginen pertsona asko gaztetxe horren beharra ikusita, eta auzoetatik ere auzoak indartzeko eta beste gaztetxe batzuen beharra ere ikusi zen. Orduan momentu horretan konpainia gaztetxe okupatzen da, konpainia kalean, eta momentu horretan ja, behiz hartuta, aldezarreko jendea geratzen da, auzoko problematikadei eusteko. Eta beste auzoak hilese dira, jera auzoetara, gaztetxeen behar hori auspotzera. Barainain, Rotxapea, Berbegar, Burlata, jendeak nahi txintzen da, ez. Zizurrekoak egitek ziren, zizurren bat zabeina lera gaztetxea. Eta egon bainen, hasten da bilbide bat, gaztetxeak ikusteko beste modu batekin. Momentu horretan aldaketa instituzionala dator, eta hor sartzen da kontrobertsialain artea okupatu izan ziren espazio guztiak UPN-ekin izan ziren, eta dialektika horretan mantentzen zen, baina aldaketa bat dator eta beste negoziazio batzuk irekitzen dira. Bai Nafar gobernuarekin, lokala zela Nafar gobernukoa, eta bai udaletxearekin Nafar gobernuak udaletxearekin. Horretan, eta prozesu baten ondori, desio batean erortzen da, Kaparroso bidean dagoen txaletate. Horrek ekartzen du inmobilismo handia, jendeen desmotivazio handia, burokrazia dela eta legalki haustura bat ematen da, eta desalojo bat ematen da gaztetxerretan. Horrek ekartzen du inmobilismoa, jendea berriro desartikulatzen da, eta jetxiera dago gaztetxeen mobilizazio prozesor. Orduan, eraikitze prozesuetan irekitzen da bia berri bat, auzo mailan, momentu horretan azeta koordinadora ere sortzen da, eta irizten da gaztetxe bat behar dugu dinamika.
pixka bat berreskuratzeko, bizilagunekin lana, general motivazio bat, prozesu bat oso motivantea. Eta hori izango zen, 2016-tik, uda hortatik, 17 arte. Eta 2017an, gazte mugimenduan, aldizerriko gazte mugimenduan sartzen da, oso jende oso motivatua, eta desmotivatua den jende asko animatzeko momentu, eta esan zen, sartuko gara, eraikin berri batean, esaten zena alogan. Hartuko dugu, benetan, erreferentzia bat den espazio bat, desestatu duguna, eta joango gara horretan. Helburua zen, berriro, auzoan, gaztetxe baten beharra bermatzea. Hori zen helburua. Inmobilismo eta hori guztia, eta helburu kostatu izan zen prozesu guztia. Espazioaren lorpena ikusita Udaletxearekin zesioak, ekarri zen inmobilismoa, burokrazia guztia eta dena, erabaki zen okupazioa legitimatzearen helburu. Ulertzen zela aldaketa instituzional bat zegoela, baina hala ere, okupazio zela berrezten nuen bidea, eta 2017ko jailaren 3an sartu ginen, eta egia da berriro ere negoziazio batean sartu ginen Udaletxean. Bi helbidea garen erretikan, ulertzen genuen, aguantan, Udaletxearekin interesa zegoen ez, mantenduak genuen konversazioan, baina aldi berean sartzeko modua izan zen okupazioak bietak. Esan nahi nuke, marabila izan zela gaztetxeak ikusteko beste modu bat definitzen hasi zen momentua. Marabila zuen pixka bat lehenago, goziren gaztetxe topaketak Iruñan, eta errotzen hasi zen gaztetxe koordinadora bat, rotxapeia existitzen zen marabila zuen sartu ginenean, zitzurrekoa zegoen, berrioza eta burlota zesio eta zeuden jada, baina nire bai. Gaztetxeak zeuden Iruñan, eta marabila zeten izaera izan zen, gaztetxeak ez gara kaja huts bat, beste proiektuak barne biltzeko, baizik eta sujeto politiko bat ere. Eta berriro, redefinizio hori ematea gaztetxeei. Eta hortitan ziren, hainbat proiektu gaztetxeak ziren. Edukizen gaztetxe langileonetzea, egiten zela ezagun errapisumintegi bat, eta beste proiektu batzuk, hemen ezela errejantoki bat, horren astaperak, autogestioaren bidean asko, gazte mugimenduen koordinadora ere barne biltzen zuen, proiektu hainbat propioki gaztetxekoak zirenak. Memoriaren komitea ere sortu zen, pixka bat beste adinekin eta Nafarroan sortu zen horregatik ere marabila zena, pixka bat lanketa ere hildo horretan jarrai dut, eta zen gaztetxeak propio erripen zuen lanketan. Zain bat asko liget behizan genuen aurreko prozesuan eta bai marabila SMB zergatik okupatzen duzu zesio bat lortu ezakizutenea, zergatik legitimatu duzu okupazioa udaletxea zuen alde dagoenean, hori zen eguneroko ez da bai da, ez? Hori alde batetik, gero nagariria plazen zaude, bizilagunekin ere egin behar duzu lanketa bat, zarata, guk ere hor gure prozesua bizan genuen. Baina batez ere izan zen okupazioaren eta zesioaren arteko ez da bai. Aldi bere emagomen udaletxearekin hitz egiten zesio bat jasotzeko, baina aldi berean asanbladaren parte batek okupazioan sinisten zuen, orduan horko arazoak zeuden rato guztia, bai, zesioa, ez, eta zet, berroita bai. Osea, ez zegoen argi, zer. Eskatzen gentozen aurreko espedientzetik, beste batzuk espedientzetik, eta auzoak eskatzen zuen auzorako lokal bat, zuk erantzin behar dioz, eta gaztetxe bat ez da zer estagia, okupazioaren bitartez, baina zera genuen zesioaren bitartez ez da ere, ez da bai da horrek bai errezuela asko, arazto nagusiena izan zela, hori. Nik uste, bai egon zela ustutzea eman zenean, bitan eman zen, abuztuan berriro okupatu zen, garri zuen, marabigozen legitik eta kanbiagoa, Euskal Herri mailan bide, ez ezu horrek albidetu zuen eta konkortu zuen, baina handik 6 hilabetera, 2019ko urtarrilean,
geniaz, horrelako aguantatzea maila horretan eta presio guztiarekin, alde batetik auzoko presioa, udaletxearen presiorako, Euskal Herri mailan ere bai, pues ez legitimitatzen zauka marabillesek, ze referentzialtasun ere presio bada, bueno, jendeak bukatu zen marabillez, eta gero, jendeak derastan. Baina agia da, igual izan ginela generazio bat. Horrek auspotu duela generazio berriek beste prozesu batzuk, bizitzea. Jende arrotxapeako zuen, gaztetxe izan zen oso referentea. Beste gaztetxe batzuk jarretzen dute Iruña mailan beste kontraboter espazio batzuk sortu dira. Nik uste Marabillazek asko utzi zuela eta zerbait sortu zuela etorkizunera begira sortu diren proiektuetako. Ez nuke esan bakarrik anortan dela, justo disidentziak ere agertu ziren, estrategiko eta bai egon dela sektore bat hortara jo duena, beste sektore asko Karla Dotosaraetan, entxekista sindikatuetan ibiltzen dena, eta kontraboter espazioetan. Bai Elaji, bai Matalaz, nik uste zerbait utzi zuela ere bai. Testionetuko hori. Nik uste izan dela, ezin dela ulertu gaur eguna, iragana ulertu gabe, ez? Hori nahi, ez nosafik egoen, memoria historikoarekin, ez ginen Marabillez existituko, konpainia existituko ez balitz, existituko ez batitz, Euskal Jai, joan daitezke, bere momentu konpainiako txarnak ematen genituenean, entzegiten dut Euskal Jai. Entzegiten dugu, de Marabillez, hau da kontraboter, beti bazaz hartzeraka. Horain ere, ezin da ulertu gaur egungo kontraboter espazioak aurreko gaztetzen dut espazio. Nik usteren gaur egungo kontraboter espazioak daukatela kutsu hori. Ez direla kaja bat beste proiektuak sartzeko, baizik era bere proiektu eta helburu propioak dituztela, ez? Espazio bezala. Nik uste haustura hori eman dela espazioekiko, ezin dela zero positibo. Bueno, kaixo, ni Kabo naiz, 28 urte ditut, eta Matalazeko militantea naiz. Nik uste oso lotuta izan dela pixka bat aurretik ideak esan dutenen prozesu guztia ikinez. Matalaz berez 2019 abendukoako 2019an jaiotzen da, edo hartzen da lokala, momentuan izanik gabe ez da ezer. Eta hori guztia zetorren Marabillazen ustutzea eta gero, kriston errepresioa jaso zen, eta duan Marabillazetik geratzen zen asanblada banatu zen bitan, bat izan zela Marabillaz antirepresiboa, pizka bat epaiketari aurre egiteko eta zuen izun guztiei aurre egiteko, eta beste aldetik sortu zen asanblada, bestelako asanblada, zela Marabillaz txokoa, ustu deitu izan genuela momentu horretan. Bilatzen zuena zela pizkat jarraikortasun bat ematea proiektuari, ez, Marabillazen proiektuari, eta ikusten zen ez errepresioagatik eta guztiagatik ezinezkoa zela berriz beste gaztetxe bat okupatzea, eta jendea nahiko horretaz zegoenez, hasi zen planteatzen aukera lokal bat alokatzera. Eta orduan hori bukatu zen, 2019ko abendua uste zela, COVID-a baino hilabete batzu lehenago. Eta hori, hasiera batean Marabillaz txokoaren izenpean, baina hori gero joan zen aldatzen. Hori, hasiera batean izan genuen, sorte hona dutxar. Nik uste Marabillaz, Matalazen eman izan dugun prozesua izan da denbora guztian, gauza raroa pasatzen zitzaizkigun edo bereziak espazioari dagokionez, eta orduan hori balde batetik egiten zuen espazio ere izaera aldatzen joatea. Baina horrekin esan nahi dut, justo alokatutea 2-3 hilabetetara hasi zera COVID-eko pandemia. Orduan, guretzat izan zeneko bajoia justo alokatu berri dugu, eta auzolanak hasi behar garen momentuan,
konfinatuak, etxetik atera gabe, baina hori eman zigun aukera emateko eztabaida prozesuak ia etxetatik, gero ja zizenan pizka bat destensionamendu hori jendea bai hasi zela ona etortzen auzolanak egitera, momentuan posible zelako lan egitera etxetik atera izatea lan egiteko. Eta duan izan zen ere pizkat un poco trompikonez. Eta izan zen urte horietan, 2020 urtean zehar erabaki zen Maravillas txokoa izena aldatzea, eta erabaki zen Matalaz deitzea. Naiz eta oraindik ere txoko, aldezareko gazteak ere deitzen diote Matalazi askotan txokoa. Baina, hortik dator. Eta guztia gero, joan zen denbora guztian pizka bat, ibilbidearekin joan zen espazioa sortzen. Hasiera batean bai definitu izan zela kontrabotere espazio bezala eta retaguardia espazio bezala, pizka bat ere Maravillasetik etorritako hizkera mantenduz. Eta pizka bat hori ardatz bezala, baina bai urtetik urtera joaten zela pizkanaka proiektua aldatzen, gaur egungo proiektura iritsi arte. Arazo asko eta kontraesan asko ere. Hemen momentutik ere kolektiboekin eta eragile ezberdinekin genuen dialektika ez. Orokorrean hartzen zela asamblea propio bat sortu zen, Matalaziko asamblea espazioaren kudeaketarako, eta bai AZGM zela ere como un hilo indispendible, betidanik egondako, betidanik ez, baina ja Maravillas egondako asamblea bat zela, aurretikan ere kalekaldeen ere zegoela ez gazte AZGM, baizik eta zela gazte asamblea bere laguntzarekin, eta ere hartu zen, erabaki zen espazioaren kudeaketa bi kolektiboen esku egotea, ez, Matalaz eta Gazte Mugiren artean. Baina bai, joan izan zitzaigula denbora guztian eta ziklikoki kolektibo ezberdina parte hartzeraren moduan eta horrela kontraesan asko sortu zitzaizkigu. Beste alde batetik ere, espazioaren alokatuta egotearekin, orain irminan nola nahiko normalizatuta hasi da ikusten, gazteak ere alokatu alizatea espazio bat, baina justo Maravillas sustutzearen ondoren eta horrela orain dizegoela, nola nire ustez ikuspegi pizkat idealista edo ez okupatu behar da, edo bestela ez dugu espazioa izan behar, ez? Horrelako kontraesanak eta hori gainditu genuen, baina ere jende asko oren aserreekin ez, ezin dozu hori egin, hori da sisteman sartzea, eta baina nagusiki hori kolektiboen aferak, eta gero era isialdiarekin ere izan ditugu kontraesan handiak. Era azken batean gazten espazio batean, alkola eraten da, porroak erratzen dira, tabako erratzen da, eta horrekin beti izan dugu kontraesana ze egin aldugun, ze nahiko genuke, afera horretan ez. Baina, gutxinaka, kontraesan horiek ematen ari dira eta gestionatzen ari. Izan ditu momentu ezberdinak, Oraintxe lehen bai momentu batean, hasiera batean sortu ziren lantaldeekin, ez? Zegoen asamblea orokor bat eta gero lantalde ezberdinak, zirela auzolar lantaldea, ekonomia lantaldea, horrelakoak. Espazioaren kudeaketari begira. Gero AZGM beste kontu bat da, eta hori beti egon dira espazioari bizitza sartzen, reformak egiten, erabakitzen zuten adibidez hori. Liburutegi bat jartzea kuadro eskolarekin, jarri zuten liburutegi bat kuadro eskolarekin, kirol gune bat sartzea, eta hori Aian Gazte Mugik erabakitzen zuen, baina asamblea berez hori, asamblea zentral bat, ardura ezberdinekin, eta puntualki hasiera batean lantaldeka biltzen ginen, gero egon zen denboraldi batean ardurekin bakarrik, ekonomia dueguna eta bar, eta orain berriz hasi gara pizka lantaldeen egiturekin. Kontrabotere espazioa ikusten zelako gaur egun bazo dela botere espazio zentralak, ez, udaletxea edo gobernua zukatela edo estatua bere botere eguneak, eta gu sortu nahi genuena zen langile klasearentzako botere espazio propioak. Eta hori deitu genion kontrabotere espazio. Gehien bat, nik uste ere Matalaze Maravillasen bezala ere asko influitu izan direla, egin izan diren brigada ezberdinetan, kontrabotere izaera hori Italiara egindako brigada askotan ere ateratzen zen hitza zen, eta asko gustatu ditzaigun definitzeko espazio berri bat, ez? Ezin genion deitu gaztetxea, ez zelako gaztetxe bat, Maravillas bezala gaztetxe bat, naiz eta Maravillasen ere hasi ziren
horrekin aldatzen ez, gune autogestionatua, gero hemen izan genuen hori eztabaida nola deitu, gune autogestionatua edo izan berri bat bilatzea, eta orduan erabaki zen hori kontra botere espazioa ulertuta sortu nahi zena zela botere propio bat auzoan edo gazteengan. Eta hori zenaren kontua. Etorkizunari begira, orain justo, hau grabatzen ari da otsailaren 2025ko otsailean, bai deia da hilabetaren amaieran erosiko dugu espazioa, orduan hori izango da aldaketa nahiko handia espazioarekiko ez, nola berez hasieran jaiotzen zen hori retaguardia espazio bezala, hau da, pixka bat lubakien beste aldean sortu barreko estruktura batzuk, gero kaineman izateko, ikusi zelako gabezen dia marabillas eta gero, ustutxe zenean, dena pikutara joan zela, pikutara ez, baina geratu zirela gazteak eta auzoko sektore handi bate espaziori gabe. Eta ikusi genuen hori ezin zela eman, eta lortu zirela espazio iraunkorra. Orduan, erosketarekin ja hori. Gaur, ilusio handiz, ofizialki iragartzen dugu Matalaz gurea dela. Amesten dugun kontraboterea eraikitzeko aurrera paso erraldoia, eta ari gorri ilusio honetan jauzi kualitatibo handia. Gaur, aria soka bihurtzen da, eta sokarekin batera erronkak berriak datu. Tiranoak hiltzeko kontrabotere sendoak behar ditugulako. Gora Matalaz, gora herri egiturak! Izten da. Eta Iruña herri mailan ikusten nahi duguna da dela gutxinaka basea batean oso isolatua dauden, geroz eta jende gehiago zegoela Matalazen inguruan, eta azkenekoak hasi dira beste auzoetan antzeko proiektua sortzen ez, adibidez, eradi aurkeztu zutela aurreko urteko maiatzan. Eta berez oso referente eta oso ikuspegi antzekoa izan dutela Matalazekin ez, begiratu dutela asko Matalazera, hori esan barkutea egiten, baina printzipioz hori. Ikusi hasi dela, horrelako espazio egiturak hasi dela Iruñerriatzea eratzen. Orduan ikuste dut aurkizunari begira, sortuko dira horrelako espazio gehi espero dugu. Sistemaren parte izango gara, konturatzen ezaren bitartean, autodefentsa izango da. Garepenaren bidea, sistemaren parte izango gara, konturatzen ezaren bitartean, autodefentsa izango da. Baina ziran da naiz, 28 urte ditut, eta txapeako gaztetxeko militantea izan nintzen. Espaziora sartu baino lehen, egoain urte batzuk lehenago, horren gazte mugimendua, txapeako gazte mugimendua, eta egin dengoen diagnostiko bat. Egin nituen iaia 300 inkesta, eta datu horietan, inkesta horietatik hartu genituen datuak izan ziren, txapeako gazteak barren duela espazio autogestionatu bat auzo mailan, gure proiektuak aurrera eramateko eta auzo boterea dela iritz. Espazio okupazioaren bidez lortu genuen, Altika kaleko nabe bat zein, eta enpresa modukoaz. Eta hor sartu ginen, talde motor bat bai zegoela espazioak begiratzeko eta guztia kudeatzeko. Eta okupazioaren bidez sartu ginen, eta hor egon ginen 5 urte. Egia esan hasiera ez dakit, auzo mailako izaera zeukan espazioa zela. Hasierako asambleetan jende pila daune. Bai egia da, ez genuela
ez genuela esperientzia asko, asamblea egin handi horiek dinamizatzerako orduan bai zerontzo mailan eta nahiko potentea, baina estrategia bat finkatzea igual izen nuen garrantzitsu. Eta ziren gure helburu eta da guztia. Denbora pasara bai proiektuak aurrera hasi direla, Muskero Koromoa bezala, okinberia, komunaleko okinberia, edo kontzertuak eta beste motatako gauzak, eta izaera ezakit errebeldea bai zeukala, auzo mailakoa, eta artista bat auzoa eraldatzeko izaera zeukan ez. Zegoen asamblea, astero elkartzen zena, eta lantaldea zeuden. Ekonomia, komunikazioa, eta beste motatako lantaldeak, gero baita proiektuak elkartzen ziren beraien asamblea propioetan proiektuak aurrera eramateko. Eta gero, ez dut azaldu, baina erra existentzia garaian, bai tratatzen baita laizteran talde bat hori lantzeko, baina eraboki guztiak asamblean eraiko esabat ziren, eta hor eraboki. Etzen izan oso ona, esan. Okupazioa eta ez dakitzen bat hilabetera, edo urte batera edo. Udaletxean zegoen EH Bildu, plantatu zigun ateratzea espazio horretatik eta saltzea udaletxeak emandako beste espazio batean, ez esan genuen, eta aurrera ginenuen epaiketa lehenengo epaiketarekin, eta irabazi genuen azkenean, eta institutekin egia esan, ez zenuen adeban asko. Gero udaletxeak planteatu zuen ebazten bat guk kontzertuak eta ekitaldiak debekatzeko, orduan ezen hona izan, udaletxearekin harremana. Uste dut Errotxapean historiari ez dakit uste dut Errotxapeako okupazioaren mugimendua eta mugimendu desobedientearen historian ondu genuen pista bat ez, izan zen bastante potentea, eta horretaz aparte ezagutu izan dugu hainbeste asamblea ez. Zeren asamblea batean ginen 30 urteko jendea eta 6 urteko jendea, eta hori gero asko oso polita izan da auzo mailan ez. Zeren laguntasun asko sortu dira, eta intersegregazionalitate hori uste dut oso interesgarria izan dela gero auzo mailan. Asamblean geunden bastante fuerte, aurrera zenak genituen proiektuak eta bidea hona geneukan, eta baina bai zegoela adisu hori, okupazio batean beti adisu hori dago. Eta enteratu ginen, obra batzuk pendiente zituztela etxe egiteko lur sail horretan, orduan aktibatu genuen alarma eta erresistentzia egin genion. Erresistentzia prestatzen hasi ginen, eta lo egiten hasi ginen, eta 24 orduz, jendea edoten gaztetzen. Egon ginen 40 egun inguru, ez izan bat egon, eta ikusi genuen nahiko nekatzen zuela ez, zeren egotea hor egiten egunero, eta desgaste bat, eta ez etozen zen izan gero ez, hori bai asamblea litzatzen ez dut iztaba nik fetxua ez. Eta hori eta gero
pandemia iritsi zen, hori baita esan nuke asko eragin zuela asambleako dinamikan eta proiektuen dinamikan. Eta gero sartzerakoan baita genukan emazten. Orduan, lehen momentu batean nahiko aula, ez? Hori eta gero. Baina, bueno, zerrazerak ditziziren, txakur pila batekin, eta hauit fiziten ikipazuk. Hasi gizena, hori zan. Zogon nintzare egiten buruan, pila batean asambleak erabakuztuen, azkenengo egun horietan, zientziarik ez egitea. Kezta baina zuen, horren inguruan. Zeren jendea zuten zuela baiet, ez eratik ezet, azkenean hori asambleak erabaki zuen, zeren lo que podrían pasar, ez? Ekonomikoki, eta bai, erakizela guztua, espazio potente bat gabe, ez? Eta horretan txaltasun pila bat zeukan espazio hori gabe. Hori eta gero egon ziren nahiko ez dakit ikuspuntu ezberdinak, ez? Militantzia berriak eta hor bakoitza bere idea hasi zen egiten. Baina, bueno, hor gaude, ez dakit. Elkar izan induz, hori saiatzen gara, eta ez dut lortzen handi gara, golfo mailan. Hori organizatxo da baita, eta baita lehen esan dugana, erlazio horiek jarraitzen dutela honak izaten, sanoak, eta potite. Esan manuke, gu gaztetxean, ezi ginela, ez? Eta referentzia, edo txapelgo gaztetxean lortu zuen referentzia hori, baita, horregatik gaudela nahi, zedai, orduan, bai, erlazioen sistema dela, gure autogestionatuan da, erain baita, eta erutxoko gantzitzen ez dela, eta lortu nahi duena da, auzo boterea ere ikin, ez? Orduan, esan berrik deniz, eta zeztena, eta ipatu nahiko nuke, errotxapeako gaztetxeatxo ditu zuena, brutala izan zela, ez? Zer nolako bainitari genuen, zer nolako proiektuak aurrera egon dituen, eta zer nolako militantzia potentea, ez? Eguneroko militantzia, gogorra, eta existentzia baita kangiroa, oso polita izan zela, ez? Eta uste dut hortik ikasi bat dugula, eta etorkizunean planteatu horrelako kontrabotere espazioak auzo mailan, hiri mailan, eta benetako boterea lertzeko, ez? Eta horregatik sartu ginen helain baita, hori horretan, eta auzo boterea lertzeko, ez? Me llamo Pape, tengo 25 años, vivo en Rochapea y milito en el Año. Bueno, un día quedé con Beñat y me explicó un poco la idea que tenían para este local y la verdad que me ha gustado y me uní a ellos. El AYI es un proyecto vecinal para tejer comunidad para ir por el barrio. Y es un espacio intercultural, o sea, para todo el mundo, o sea, extranjeros y los de aquí también y para todo el mundo. Bueno, o sea, aquí, o sea, es un proyecto autogestionado, o sea, nosotros mismos somos los que ponemos el dinero, o sea, los vecinos y los militantes también. Y aquí, como nos organizamos, pues hacemos asambleas
todos los domingos a las 5 de la tarde y tenemos varios grupos de trabajo con los que llevan clases de euskera, los que llevan himno solar, los que llevan tienda gratis, la palestra y el comedor. Sí, hasta el día de hoy pues hemos hecho varias actividades como charlas, cine, versos y actividades deportivas como el baloncesto, los torneos y o sea, esto lo hemos hecho y para este año pues teníamos unos proyectos que hemos empezado desde septiembre, que son las clases de euskera que llegaron este año y el comedor y el tienda gratis. Bueno, o sea, el problema que tenemos que, o sea, no somos muchos, bueno, o sea, tampoco somos pocos, pero si hace falta más peña para llegar al objetivo, para que, o sea, somos pocos porque no llegamos a todo, necesitamos más peña para poder llegar al objetivo que queremos. Bueno, o sea, antes había el Gaztetxe, ¿no? Y eso lo sabe todo el mundo y ahí se juntaban los chavales del barrio para hacer actividades y muchas cosas. Y desde que nos quitaron el Gaztetxe, pues se ha notado que en el barrio hacía falta un sitio, un local donde se puedan juntar estos jóvenes y seguir haciendo lo que les gusta. Y también intentar politizar a estos jóvenes para que vayan aprendiendo poco a poco lo que hacían los mayores que estuvieron en su momento en el Gaztetxe. Y pues desde ahí nació el allí y poco a poco hay 20 chavales que están aquí, como hay unos chavales del Gaztemugi, yo también soy del Gaztemugi y estamos aquí militando. A nivel de Iruñería, pues, o sea, yo lo veo bien, que yo creo que cada barrio de aquí de Iruña debía tener un sitio donde se pueden juntar a hacer actividades, o sea, y forma punta para los jóvenes, porque yo creo que lo necesitamos. El objetivo, pues, sería seguir luchando contra el racismo, el fascismo y ¿qué más? Intentar mejorar como persona y intentar hacer las cosas bien. Bueno, pues el movimiento juvenil de Mendillorri, ante el análisis que hemos hecho del barrio, de cómo se está generando un movimiento popular y un movimiento de todos los jóvenes y todas las jóvenes de Mendillorri, pues hemos decidido que estos 3 días vamos a llevar a cabo unas jornadas de reivindicación, creando aquí un espacio bajo las ideas de autogestión, el apoyo mutuo y tal, el cual reivindiquemos un espacio físico para todo este movimiento que está surgiendo en el barrio de Mendillorri, para que podamos tener un lugar donde juntarnos todos y llevar a cabo las iniciativas que se están llevando desde los últimos años. Beti hori pasibako delituak egiten, sortzen ditugune. Y por ello hoy hemos decidido entrar de manera simbólica al Civivox y de paso denunciar también la mala gestión que creemos que para nosotros lleva el Civivox, que no nos ofrece un lugar para juntarnos y un lugar que verdaderamente tengamos para el ocio. Y bueno, pues eso, nos hemos juntado en torno a 50 jóvenes y vamos a llevar a cabo unas actividades y unos juegos y eso.
zein gaituera